egiten dute lan hori ongi etorri herri honetan. Beraz, eta udaletxearen izenean ere, eskarri beranak egindako lan hau. Badakigu ez dela ordaintzen, hau ordaindu behar balitz, libururik ez genuke izango, eta jende hauek lan sakon hori egiten dutelako, liburu gozatzeko oportunitatea. Beraz, eskarrik asko zuei ere, egindako lan guztiarekin. Aurkeztu dizkidute, Jose Mari Iriondo, ni uste eta aurkezpen beharrik ez duela, beha bakarrik aurkezten dago. Ondoan Pello Esnal, Andoaitarra, niretzako Pello Esnal da eskolakidea, niretzako, besterik gabea, eta Frantzi Irlandetxe, Koldo Mitxelenaren da gaurko diputazioak eman duen. Gabon, eskerrik asko. Mikel Atxaga eritu da Jose Mari, eta nik azkeneko aldiz Mikelek emintzen genuenean iazko apirilean izan zen hor Miramarren egin zioten omenaldian eta bukatu zanean, da inguratu nintzanean, ala esan zian Mikelek, ire hemen alitzan. Bai motel, guztu asko, esan dituzten guztiek entzuten. Eta berezituan eta horrela ez, bideok elkarrekin da, nik ikusten nuen gaixo zegoela eta bakarrik gaixo zegoela, berak ere bazakiela gaixo zegoela. Eta holako trantzeak ez dira bat ere erresak izaten, eta esan nintzen bai, horren dala gutxire lagun artean anaritu ginoan guk Mikel Atxaga gora eta Mikel Atxaga eta beste lagun bat hurbilduan gure gana eta galdetu zioan zer egitzeate hor, Mikel gogozera, Mikel da, zeintek Mikel hori? Eta esan egin Mikel hori, Mikel Atxaga. Eta gure lagun horrek esan zigo, motel, ua, Mikel, ua, Miguel. Eta hoxen esan egin jarek zera Mikeli berari eta segitzen antolantzian Mikeleka, Jose Mari aran alde. Eta orduan betzea, bere humore etorri zitzaion Mikelita esan zian, bai motel, ni aizarnan, Don Miguel dinuan, Don Miguel, geho, usul bilen, Mikel, segitzen galdun izkianik, zera kaloi guztiek. Eta horrela esatu ginen, da hiek ezintarean zera azkeneko hitzak. Piskat, Zerilloko hasita edo, Zerilloko ez, beste doinu bat hartuta. Tarteka, denak bizitzan ditugu geure bizitzan alako une beteak. Hain dira beteak, betiko iraun dezatela nahi izaten dugu. Ez dakigu, zenbat horri alde parazaratuko zituen Antonio Zabalak. Milaka eta milaka. Ez dira, 100.000 izango. Danadan, milaka horri alde horietako 1000 honenak aukeratzeak lanak emango lizkiguke. Eta 100 bakarrik aukeratzea zer esanik ez. Baina 10 horri alde bakarrik aukeratu beharko bageritu ere, hor tartean izango lirateke urlietar batek idatziak. Hain daude ondo kontatuak. Eta batez ere, hain da betea kontatzen dutena. Idazlea, Iñaki Alkain da, protagonista berriz, Jose Joakin Albizu. Iñaki bera ere tartean dala. Mikel esaten ari zeko azken batean, eskuetan dugun liburu hau, bai, Guillermorena eta Jose Inaziorena dela. Baina, bi hoiena ez ezik, Albizutarren familia osoarena ere badala. Beasaingo garinen eta urnietan osatu eta gozatu zan familia arena. Jose Joakin bezalako gizonak eman zituen familiarena. Eta gehiago ere esaten ari zaigu. Horrelako gizonek eta familiak merezi dutela Euskal Herri osoaren ezkerrona, Iñaki Alkainek eta urnietak merezi duten bezala.